diru laguntza hori eta laguntza logistiko hori zeuzer aurrera eruteko hori kontziente izen da eta ikusitxe jente askori lagundu altxola euren lehenengo piezi egiten edo mundu honetan apurbete sakon hau sartzen. Hori, egin duguna posturako agian formatu hau edo igual pizkat labur geratu dela, ez? Eta igual hori, baina dena dela, positiboa dela, olako deialdiak existitutia, ez? Bai, ez dakit, idea bateri forma emon eta lan neurrizean hori, testu inguru bateaz erlazionatzeko, ez? Eta fetxak moldatu behar genuen jaietara, ezin genuen Oiartzungo jaiak aldatu. Nik uste dut errespetatu, edo behintzat saiatu ginela errespetatzen bertakoen ohiturak, eta adibidez, batzutan gertatzen zait, ni filmetan lan egiten dudanez, nabaritzen dut agian biztanlerentzat pizkatxo bat bortitza izan daitekeela guan egotea, eta hori buruan izan da saiatu ginen ez egiten, Oiartzunen. Eta beste laburmetraiak ere ikustea gustatu zait, zeren oso desberdinak dira bata besteen artean. Egonaldia nik uste dut itzela izan da, ez bakarrik herria ezagutzeko eta kokapenak bilatzeko, baizik eta historia idazteko, zeren nik uste dut nire historia ez luke horrela izango egonaldiei gabe. Olako lanetan laburmetraien eta zineman aritzeko diru laguntzak ukaitea oso baiko jada eta izugarri laguntzen du. Baina ez alde hortari bakarrik, baita ere laguntza, ekoizpenan laguntza. Bada diru alde batetik, baina gero da ere errietan, antzulan eta aiekan nik adibidez ukandudan laguntza, erritarren laguntza eta hori parte hartzeko nola jindiren hainbat jende, hori eskertzekoa da eta oso positiboa niretzat. Balorazio moduan esango nuke oso polita izan dela proiektua. Aukera bikaina izan da jende berria ezagutzeko, Arabako bazterrak baita ere ezagutzeko, eta nola ez gure hizkuntzari baita ere hor espero dut bultzatziki bat emateko zinemaren inguruan. Gaur egun oso pelikula gutxi egiten diralako euskaraz. Euskal Herrian gero eta gehiago egiten dira, baina euskaraz oraindik ez. Orduan espero dut honekin bultza txiki bat emon ahal izatea eta jendearen gustukoa izatea.